eta e, lehen dike bai eibarko berritzeguneko aurkulari izan zen eta hauain berriz ere eibarko berritzeguneko e, teknologi berrietako aurkularia dugu. Baina e, esan behar dena da beti pres dagoela orain bezala azalpenak emateko, edo hori laguntzeko eta bueno, ba, lagun badaukazuezuekin etorkizuneako ere. Eta azalduko dizkizuen gauzak nik uste dut e, oso interesgarriak egingo zaizkizuela barkatu e, azpimarraketa bat, koldo etxeberria esan dut, ah, arrasatekoa da, koldo etxe barria, eh? koldo etxe barria. Zekin? Kaixo, egun hon da noi. Ala kolorak botu ondoren, ba ez dakit, ja, zelan joan godan kontu hau. E, tituluak dion bezala, ba, bueno, web 2.0, hor galdera ikurra jarri dugu, ez eh, gutxitze harren ero bigarren horrek eta lan ekarri dituen aldaketak, baizik eta gure asmoa ez dalako bertan zentratzea, da gehiago da bukaerakoa, naiz eta motzena ero txikiena izan gero aurkezpen honetan. Ikusiko duzuenez, aurkeztuko e, duguna izango da, dia gehien bat asmoak. Ez, besterik ez, ez dago momentuz. Badago zerbait, baina hori ere, e, ez da gero etorkizunean izango dana, ero izatea nahi duguna. E, hauek izango dira e, jorratuko ditudan gaiak batetik e, web teknologiak eta eguneraketak, ero aktualizazioak, aktualizazioak zentru zabalenean, hau da, web aktualizazioak, bigarrenik web bigarrena, eta bertan, e, azpimoratu nahi izan ditugu gure ustez, e, teknologia harrakastatxuak suertatu direnak, askozaz gehiago ere badago web bigarrenaren inguruan, Baina bueno, gero ikusirik hausen lotu nahi dugula, elkarrekin elkarrekineko bertsio berri batekin ero garatuko den bertsio berriarekin bertan aurkitu ala izango diren hainbat teknologia batez ere nabarmendu nahi izan ditugu. Weblogak alde batetik, RSS jarioak eta RSS jario irakurleak, folsonomia ero etiketak, ingelesez tag deitzen dituztenak eta azkenik wikiak beste bide batetik eta berrikuntza mundu honetan eta lan gaur egun oso edatuta daude ueko estak eta horreik ere zer diren eta ipatuko ditut eta gero e, elkarrekin hiru zer izango te dan hori ero ze asmo ditugun elkarrekin elkarrekinen bertsio berriari buruz bueno hasteko Agertan hori dakigu mundu honetan geldiri dagoena desagertu egiten dala, da? eta ez duela inolako etorkizunik eta jendea normalean bastante askar askatu egiten dala. Bueno, ba, interneta sortu zenetik, webgune berri mordoa sortu da, milioika dira webguneak eta eundaka milioi horriak daudenak interneten. Beste horren beste, noa esatera milioika, ero eundaka milioi eta horren itxi egin dira. Batzu sortu eta handi gutxira itxi egiten dira arazoak eta arazoiak eta batez ere bi izaten dira batetik bertako arduraduna eta holan ez duelako harreta hundiri jartzen e, egin duen lan horretan eta ez duelako berrizten bertan ematen dien berriak ero zerbitzuak eta bezalde batetik ba, jendeak ere bizitatzen ditu horriak eta bizitatzerakonetan espadu horkitzen bere gustoko den gauzak eta eta batez ere e, gauzak aurkitzeko ero topatzeko eta zaitasuna zaitasunak aurkitzen baldin baditu, ba, normalean bere ala itxi egiten du eta ja ez da berriro joaten horri, alde horretara. No, Teknologi berri ugari sortu dira ere. E, lehen e, HTML utxean idatzitako horriak eta erabiltzen ziren gauzak esateko, gaur egun oso ohikoa da aurkitzea ba, flashekin eginiko animazioak eta lan, eta e beste egin bat gauza, formulariak web horri osoak ere egiten ja flashean, dinamismo desente eskaintzen dutenak eta bueno, oso nahiko erakargarria sortatzen direnak. Teknologia horien barruan ere, e, aipatu beharko da noski, ba, bueno, datu baseak agertu ziren nian ja, e, web horriak egiterakoan eta lan, ba, bueno, ba, gauza desente aldatu zirela, Aipatu beharko da ere, ba, bueno, ba, beste hainbat zerbitzu jarri direla jendearen eskura, korreoa web horrietan izateko, eta dana, joan dala pixkanaka, pixkanaka, ba, teknologi berri horiekin eta lan web horriak, eta ja gaur egun e, atari haundiak, eta ez haundiak ere, ez dala bakarrik informazio gutxe eskentzen dituzten horriak, baizik eta zerbait askozaz ere zabalagoa. Bueno, ba, teknologia guen erabilerak dauden webguneak eraldatu dute. O sea, pentsatu besterik ez duzu egin behar, ba, bueno, ba, e, terra bera hasi zenean ere zen nolako asan eta gaur egun zer den. E, eta hori beti hemenari hemen ari garela hitz egiten, ba, enpresa hundi bateaz eta arek zituen asmoak eta bastante potoloak zirela. Azkenik, webaren, hau da internetan hemen funtsa ere aldatu da. Eta aldatu da, eta nabarmen gainera, azken urte eta web bi cero agertu denean, hitz e, horrekin lotutako teknologiak agertu direnean. Teknologia baino gehiago igual zerbitzuak. Teknologiak aspaldikoa dira, baina zerbitzu bezala etorran ikusten dira momentu honetan. E, aldatu ina, e, baina aldatu da nabarmen gainera, jo, e, jendea nun nahi dabil web egiten, egiten, ero blogak egiten, ero blogak egiten, jendeak bere argazkiak egiten ditu, ba. Flickrren, Picassan, beste hainbat tokitan eh, konpartitzen dira bideoak YouTubeen edo bueno YouTube eta esan bar nuen Google bideo gaur egun ja biak espadira bat oraindik laister izango da bat, ze Google ekrosi zuen YouTube. E, eh, badira beste zerbitzu batzuk ere, e, eh, konpartitu egiten dira telebiztan agertzen diren programak, konpartitu egiten dira eh, jendeak eginiko bideo, e, eh, etxeko bideo eta holan, eta sarean jarri beste batek eskuratzeko nahi duen tokitik agertu dira eh, podcastak eh, ez dakienak ere zer diren, ba, bueno, gutxi gora bera izaten dira audio grabazioak eta holan, eta audio grabazioa dio danean or, abaniko oso zabala dago, eta podcastoiek ere banatzen dira, eh, lehen arkibidean esan dugun bezala, RSS jarioen bitarte, zau da, eh, duzu bertan ezer entzun behar, entzun dezakezu zure ordenagailoan, zure ordenagailoa prestatu bat dimauzu gura jasotzeko, eta bertan ja inora komentatu gabe lasei gero entzuteko. E, en fin, interneta ja ez da lehen da beste gauza bat. Eta horregatik gain zuzen ere, ba elkarrekinek ere aldatu beharra dauka. E, egokitu in bergara e, mundu berri honetara edo web formato berri honetara. Hasiko gara web biaren definizioarekin eta aldez zaurretik, a ber, hitzaldi e, honen helburua ez da hemen e, esatea, e, ero, luze jardutea, web bia eta bertan dauden errekurtso guztietaz. Hemen, asmo bakarra da, gaineko onan patinatxo batero emutea, eta gero, azaltzea, elkarrekin eta nazen olako asmoa dauden, eta zer nahi dugun jarri. E, esaldi luze xamarrak dira, danak wikipediatik aterata daude, eh? nahi zuet, euskal e, e, aterata daudela, eta hala da jendeak definitzen duena, osea, web bizero bezala. Jendearen parte hartzean eta informazio elkartrukatzean oinarritzen diren interneteko web zerbitzuak dira. Talde honetan, zailkatu daitezke web gune sozialak, komunikaziorako tresnak eta folsonomiak. Folsonomia, lehen komentatu dudan bezala, etiketak dira, eh? Laiz ikusiko dugu zer den. Web gune sozialak, eh, jakingo duzu ez, eh? suposatzen dut, zaudetenok, eh, espero dut teknologio berriekin zerbait, e, zerikusirik e, o sea, izatea gutxien ez ez da, lanerako bestiek espada. Ez autuko duzuen MySpace ez, eta, bueno, e, Microsoftek ere kaleatu duen Live Space, ez nez, goberatzen oso nola duen bere izena, e, dira, e, tokiak eta lan, ba, jendea izena ematen du eta bere esku jartzen da, e, belogak egiteko aukera, bere argazkiak e, bertan argitaratzeko aukera, e, guztoko duen musika, liburuen zerrendak eta lako gauzari jartzeko ere bai, musikako talde asko ere erabiltzen dute, Myspaces Spaces, e, e, Tokia, eurek eginiko musika argitaratzerik ez dutenez, bertan argitaratzeko eta jendeak ezagutu arazteko zen musika egiten duten. Horreik izango ziren, webgune sozialak, baita Flickr ere, ero picasso komentatu dugun bezala, ero eta Delicius, e, e, interneteko gogokoainak, ero gogokoak, eta konpartitzeko aukera ematen duena, eta horrela, ba, netbibes, en fin, e, toki pillo daude, halako e, alako gauzatara dedikatzen direnak. Lekua eskaini jendeak hor nahi duena gero egiteko. Web bizero bezala kontsideratzen dira edon hori parte hartzeko aukeraren bitartez informazioa elkartrukatu eta osatzeko aukera eskainiz modu kolaboratiboan aritzeko modua albidetzen duten webguneak. Elburua beti da komunitatea sortzea eta komunitate horren inguruan eta jendea lanean jardutea. Orduan, horretarako daude, tresna batzuk eta tresna horiek normalean egokitzen dira alako lanak betea alizateko. Belogak adibiderik garbiena momentu noetan, agian, ze belogen e, elburu guztia da, ze gauzak e, argitaratzea bertan, eta gauza horiei gero, iruzkinak egiteko aukera matea, gauza horiek zabaltzen diren einean, sarean zehar, Ba, da, nola, alako komunitate bat, nire belogetik hau irakurtzen dut, beste horrek, beste nirea, ero, eta hor, zare txobat, ero zerbait antolatzen da. Ba, bueno, ba, erramienta horiek, guzti horiek eta holan, lehen aipatu ditugun eta jarraian aipatuko ditugun beste bat gauza ere, alde ero netatik doaz e, bideratuta, zera, jendearen artean komunitateak sortzea. Eta jendea komunitate horietara era libre batean, eh? E, apuntatzea, eroizena ematea, eta ikustea zer dagoen eta zer ez dagoen. Bueno, teknologia guzti etolan banaka batzu bakarrik hartu ditugu. E, hartu ditugu gehien bat e, elkarrekinen asmoa ere ez dalako beste guzti horiek eskaintzen dituzten gauza guztiak e, eskaintzea irakaslegoari momentu honetan behintzat. Etorkizunean ikusi beharko da. E, gure asmoa da e, irakasle gero euren gaiak, euren arloko kontuak etonan garatzean etonan lagungarri izan daitezken hainbat gauza eskaintzea. Hmm? Eta agian hasiera batean dan danak ere ez dira eskainiko, baina bueno, hauek ikusten ditugu nahiko egokia direla gure lanerako. Batetik weblogak, bestetik RSS jarioak, gero eta gehiago ere zabaltzen ari direnak, egunkarietatik ere halako zerbitzuak eskaintzen ari dira, egunkaritatik eta beste inbatokitik ere. Eh? RSS jarri irakurleak biak batera izan beharko zire, baina, bueno, pixka nolabait bereisteko, bere folksonomia etiketak, wikiak eta webkuestak ez dana web teknologia bereziki, baina agian irakaskuntza munduan eta lan, baduelako, osea, nolabaiteko lotura bat bertsio berri batekin, ez da, internetaren erabileraren bertsio berri batekin. oda da, informazioa e, lantzeko tresnak dira, eta informazio hori jaso egokitu, birantolatu eta berriro argitaratu behar da formatu ezberdinetan. Hasi ingo gara orduan, weblogekin. Weblog, edo belog, edo bitakora, eta segurazki izango dira beste... Ez dakit, beste pare bat eroitz, definizio bera emateko anotazio, historio edo artikulu publikoak idazten diren interneteko webune bat da. Belogari bakoitzak anotazioak egunkari edo bitakora moduan idazten ditu, eta hauek kronologikoki argitaratuz doaz bere belogean. Oda, zerbitzu normalean irekia izaten da, librea, norberak apuntatzen denean e, bere belog propioa izateko aukera dauka, eta orduan, azten daia bere lana belogari bezala, eta izango zen hor nahi duena kontatzea. Zenbait jente, e, bere bizitapen eguneroko kontuak etoran kontatzen ditu, beste batzu berriz egiten dutena izaten da prospekzio lan bat etoran sarean eta bertan aurkitutako albisteak hor ere aipatzen ditu. Normalean ez da egiten, ez dana egiten, ero belogetan asko ibiltzen direna bintzat hori ez dute ondo, ondo ikusten, izaten da beste toki batean argitaratutako guztia kopiatu itsatsi zure sarrera edo berri batean eta horrela argitaratzea. Hor e, egin beharreko lana izaten da normalean e, zita nun dagoen esan, hau da hipervinkulo bat jarri e, eta gero zure zuk pentsatzen duzun horren inguruan interesgarria den, ez den ero zen kontuak kontua konta bar dituzun. Ezaugarri nagusienak, guen logo guztienak, ba, libreak direla, eta hemen jartzen du nahi duena esan dezake norberak bere belogean, kontuz legearekin, hau da, badak ezo e, gauzare ezin dala esan, pertsonak ere tartean izaten dira, eta pertsonen gaineko e, iritziak etolako gozarik ondo fundam fundamentatuta izan behar dira, bestela, agian atzetikan abogadu bat ero zerbait izango duzu atzetik diru eskatuz. Na, ba, libreak berez badira, edo zer gauza idatzi daiteke, baina ez edo modutan. Kronologikoak dira, gaur idatzitakoa atzokoaren aurretik azaltzen da. Eta hori ala izaten da normalean beti. Eh? Azkenengo berria, azken zartutako zarrera, hori da lehen ikusten dana. Eta gero normalean, gainera norberak e, erabakitzen du, zenba zarrera ikusi behar diren batera, eta nola agrupatu horiek ere. Eh? E, egun, egun ez, egun ba, e, agrupatu behar dira, eta, arpitzendu zuen, ba, egun bakoitzeko zarrera bat egiten duenak, bakarrik lehen horrian hori duela baina badira gero moduak, ba, fetxaz, dataz, e, antolatzen dira artxibategi batean, eta hortik abiatu daitezkero ero mugidu daitezke, aurreko egunetan, ero aurreko hilebeteetan, er, urteetan, eta lan eginiko, e, sarrera guztiak ikusteko horrietara. Irekiak dira, orokorrean irakurleek iruzkinak idatze ditzaketea notazioetan, Baina, bueno, beti e, egilearen erabakia da, eta zenbait kasutan eta honan, ba, bueno, oso erabaki garrantzitsua da, batez ere, eskuntzarekin zerikusi dituzten, er, eskuntzarekin eta ikasleekin ere zerikusi dituzten e, belogetan. E, Pentsa interneten zehar, eta batzuetan gure korreo buzoiak behiratzea baino ez dugu behar, ba, bueno, badala jendea, dedikatzen dana, bombardeatzera edo zein gauzakin. Eta belogetara ere haiegatu da hori eh, belogak eta honan, espada, olako ezaugarri batzuk eta honan, ba oso erresa da, robot batzuk, proma batzuk bidean jartzea, belog guztietara, halako eh, alako iruzkinak etoran bidatzeko eta iruzkin horien artean aurkitzen dituzu e, eh, betikoa, ni azpertuta nagoia esateaz, baina biagra saltzen duten horrien elbideak, eh, alargamintos de pene hori ere bai, eta perdidas de peso, eta gainera normalian ni neu ikusten naz, eta ez dut, jo, ez badakite zein zen, eta, eta nori eta zer. Baina, bueno, kontua da, alako gauzak agartu izan direlaia belogetan iruzkinen artean. Eh? Eta espaduzue hori babestuta, toki gehienetan, e, belogak egiteko toki libre gehienetan etonan, ez da inorako problemarik, eh? babesa egon badago. Eta babesa gainera, maila ezberdinetakoa izaten da. Baina, hori e, arazo bat baldin bada, arazorik gogorrena dator, zera o sea, artean etonan, ikaslek zerbait argitaratzen dutenean, eta atzetikan, eta nolabaiteko anonimato batean e, babestuta, ondokoa joaten denean bere etxetik ero beste eta jartzen duenean iruzkinen bezala iruzkin bezala ba bueno ba pentsa pentsa esa que eso es da, ola cosa que está o sea urrengo berria ero sarrera hori egin duena dator bueno, morala lurrean eta ez dakit, osea, gauzarik idazteko go, apenas gogori gabe. Orduan, iruzkinak onartzea ondo dago, baina iruzkin guztiak etonan kudeatu inbar dira. Osea, hori pasa behar dira beti pertsona baten begietatik etonan e, filtrotxo filtro txori egiteko. Eta aldan neurrian etonan esan behar denei esa, erabiltzaile bezala identifikatzeko eta horrela gainera baten bati buratzen maldin basa jolakorik egitea ba, urrengoan izango du una mena txarla e, esan ez iaber bera ikustaten zaio nolako gauzarek e, egitea. Eta azkenik kategoriatan banatuta daude. Kategoria ezberdina, katal ezberdinetan banatzen da, erota bestela erabiltzen dira lehen komentatu ditugun etiketak eta erofolk, folsonomi barruan e, agertzen diren hitzak. Hau da, berri bakoitzari, zuk eman di esai ba, bueno, biz, pairu, lau, bost, nahi dituzun hitzak identifikatzeko berri hori zertaz di joan. Eta orduan, jendeak bilaketak egiten duenean, hitz bat idaztea baino ez du egin behar, emateko hitz hori oh, erabili baldin badu, behintzat e, egileak, emateko hitz hori ez idatzi eh, barruan, identifikazio bezala erabili izan dituzten berri guztiak ikusteko. Bueno. A ber, batzuk, osea, pentsatzen dut zuek alako horriak e, askotan ikusi izan duzuela, osea, Googleen bilaketa batekin eta alako baten aurkitzen duzu, pun, formatu honetan gutxi gora bera dauden horri batzuk. Eh? Ez du beste asmorik honek eta Belogekin oso, oso lotuta hasiera batean eta hain gaur egun ja, berriak ematen dituzten zerbitzu guztiekin, e, gaur egun sartzen baldin bazarete interneten Diario Basko, Correo, e, Gara, Berria, edo zein egun karian eta holan, ikusiko duzuet denek eskaintzen dutela, ero gehienak bintzat bai, RSS jarioen zerbitzua. Oda, egun kari horrek, irratiak ere bai, ja, egun kari horrek, ero toki horrek eta holan, bere berriak ikusteko eskaintzen, e, bere berriak bertara joan gabe ikusteko eskaintzen duen zerbitzu bat. Bai? Eta oso garantzitsua da, ere, eh? Alde batetik, etorran, zea e, nabigatzen galtzen den denbora pentsasazue. Osea, e, munduan daudela, ba, ez daki, teknoratik, teknoratik da web horri bat, e, munduan dauden, ez daki, belogu guztia, baina gehienak behintzat bai, zea e, indizatu egiten dituena, ez da? Berak bildu, antolatu, eta gero eskaini jendeak bilaketak egiten duenean bertan, hau dira, zuk aukeratu zungaion ez dauden belogak eroala definitu direnak behintzat. Bueno, zenbat milioi horri e, daukan ja, baina belogen kopurua egunetik egunera gero eta hundia da. Ja, pentsa ezazue, gu mortalak eta garenez, ba, bueno, guztoko ditugula amarra amabos bat e, belog, ba, norberak interesekoa dituen gai hoietan. Nabigatzen galduko genuke denbora, osea, belog guzti horietara eta behiratu zi zer dagoen berri, azkenengo aldizkoan garenetik, ba, ea, itzela izango zan egunean zehar. GRSS jario esker, jarioi esker, ez dugu inolako da web horri batera joan, ero programatxo bat abiatu, ero bestela nabigatzaile, gaur egun nabigatzaile indartsuenak, e, motzila Firefoxek eta Internet Explorerrek zazpigarren bertxioak, eta korreo elektronikoko programa batzuk, e, nik dakidala bintzat motzilako Thunderbird programak bai, aukera ematen dute RSS jarioa duen web horri batera izena emateko. Hau da, esateko, aizu, bidali dazu hemen dauden berri-berriak egunero hori kargatzen du programa hori, gero joaten e, web horri horretara. Orduan bertan ikusten dugu hemen ba ez dakit, Diario Baskon alako berriak datu dira, elpa izen alakoak. Titularra erota egileak erabaki duena, hau da, satitxoen bat erota post ero sarrera osoa klik interesekoa baldun badugu, klik egin, bertara joaten da eta erakusten, du, erakusten digu ja, bere osotasunean berri hori. E, denbora aurreratzen da, baina pilo bat, eta gero gainera, zera, e, erabilera ere aberatxe izan daiteke beste bat gauzatarako. Nahi? Orduan, Claro e, klaro, hori da pertsona bakoitzak egiteko, baina gero eta gehiago dira ere belogak belok baten barruan agertzen direnak beste gustoko dituen e, egile horrek gustuko dituen beste belok batzuetan agertu izan diren azkenengo berriak. Horri deitzen zaio sindikazioa. Oda, e, berriak eta berri, beste toki batzuetan agertutako berriak gero eta gehiago e, lotzen dute lehen komentatu dugun sare hori, ez da? Belok ez artean sortzen den sare hori. Bueno, sindikazio formatu honen erabilpen nagusia weblogetan ematen da, jario irakurlei esker nahi bezain besteko logen eduki laburtu eskuratu daiteke sistema eragilaren mai gainean postan elektronikoko aplikazioetan edo jario irakurle bezala funtzionatzen duten aplikazioetan. Ez da beharrezkoa web nabigatzaile ireki eta webune guztia banaka bizitatzea. Bueno, kasu batean ero besten bai. Hau da, RSS jarioak eskaintzen dira e, web biarekin e, zer ikusi dituzten hainbat zerbitzuetan. Eh? Hoain arte bintzat, webloguetan eta horan inziditu dugu, baina Flickrrek eta argaz, e, Picasak, YouTube, Delicius, e, Google Bideok eta zerbitzu e, guzti horiek ere eskaintzen dute RSS e, jarioen zerbitzua. Hau da, zerbait berri argitaratzen denean, zuk halako programa batekin ikus dezakezu zer den e, argitaratu den berri hori. E, bideoa, argazkia, musika, eh, badira toki batzuk eta jamendo izeneko bat buruan, eh, musika e, eh, licentzia azken pean eta oran duena, eta bertan ere RSS jarioa zerbitzu integratuta dute, edo teknologia integratuta dute, eta zu jakin dezakezu zure gustoko musika mota batean, hau da, e, eh, jazz, ero chill out, ero, edo, a, er, er, musika ambiente, ero, edo zeinetan, ze disko, ero ze se abesti berri sartu diran. Bueno, ba, RSS jari irakurleak, RSS jarioak irakurtzeko programak edo guneak dira. Eh? Nolakoak, ba, bueno, batzuk web horrietan oinarrituta, adibidez. Ez dakit den aden, baina bueno, gehien entzuten dana bintzat, Belog Lines, hortxe duzu helbidea. Belog Linesen sartu, alta ematen duzu, eta daukotzu, bi ere muz berdin bat, eh, RSS jarioa jatzoteko eta beste alde batetik ere zure web eh, belog propioa izateko aukera ere. Inglés ez dago, baina bueno, bastante errexada ira e, ulertzeko eta jakiteko nola funtzionatzen duen. Google Reader, hombre, Googleek ere belogerra baldin beloger baldin baduka, nola ez du izango belogen RSS jarioak irakurtzeko horriren bat. Netbibes bera ere, Netbibes zerbitzu e, berezi bat da. Netbibes e, izan daiteke edo identifikatu daiteke edozein ordenagailoaren idazmailarekin, eskritorioarekin, eh? Eh, honek eskaintzen du eh, aukera hainbat gauza ezberdin izateko. Testu prozesatzei txiki bat, notak eh, gordetzeko tokiren bat, agenda bat, eh, RSS jarioa ezberdinak, enfin, zerbitzu ugari eta bueno, bat, lan egin daiteke interneteko web horri horretan, netbibeseko horri horretan. RSS jario erakurleak ere, lehen aipatu duan bezala, Firefox. Firefox geigarriak behar ditu, baina gehigarri horiek ere librea dira, bere web horritik aurkitzen dira, eta antxe daude dozenaka RSS jarriak irakurtzeko. Internet Explorer azkenengo bertsioak ere e, eskintzen du posibilitate hori. E, ja, gertatu dute horretarako. Eta zenbait zerbitzu programa berezietan oinarrituta, ba, RSS Reader, Fed WinRSS, en fin. Ugari horkituko duzuela zarean. Bueno, folksonomia, etiketak. Etiketen bitarte, izentarte lau eta ez jerarkizatu batean zailkapen kolaboratibak egiteari deit, deitzeko erabiltzen den ingeles jatorriko neologismoa da. Vale, folk, pueblo. Eh, sonomia, dator, taksonomia. No? Eh, taksonomiak gauza guztiak antolatzeko orden bat aur, aldez aurretik eta eh, fijat, eh, finkatzen baldin badu, folksonomiak berriz ez du olako ordenik ero E, estrutura itxi bat definitzen. Estrutura irekia da, norberak definitzen duena, e, itzen bidez gainera normalean definitu ere, eta badiu bere alde honak eta bere alde txarrak. Batetik, edo zeinek erabilidezakela, enbat gauza egiteko, eta bestetik, karo, gauza bera definitzeko, itz bat baino gehiago erabilidea daitekela. Kasua kasu, ba, beloj bera, ikusi dugun bezala, belog, weblog, bitakora, edozein hiru e, iru edozein hizkuntza esea hitzarekin topatu barko genuke gauza be bera, baina askotan ez da horrela gertatzen, gertatzen. Jendeak erabiltzen duelako ero bata ero bestea, ero hirugarrena, ero ta agian asko jota hiru hitako bi. Software sozialetan erabiltzen da hau, ala nola Delicious, bat, e, gogoko bat aurkitzen duzunean eta bertan arkitaratzen du esateko ba hau e, gogoko honek hitz egiten du futbola, reala, ez zer eta dakiz zer, bai. Hiru laus, eh, lau hitz. Flickerren argazkiak definitzeko nik egiten duen argazki bat, izan daiteke arratsalde bat, baina izan daiteke ere Donostian ateratako argazki bat eta izan daiteke e, neguko argazki bat. Han hiru hitz hoiek sartuaz jendeak negua e, bilatzen duenean nire argazkiare ikusi al izango du, beintzat ala e, publikoa definitu badut. Tarzania, eh, Ibarko enpresa bateketan e, sortu duen zerbitzu bat, interneten Google e, Mapsen oinarrituta eta balio duena bat tok, lekuak kokatzeko munduan. Norberak gogoko edo gustoko dituen te, e, lekuak eta horrela ba bueno, sartzen denean bilaketak egin dezake. A ber, eh, jode sagun, arrasateri buruz arrasate eta jendeak zer destacatu destakatu duen hor. Ero e, 43 things, e, alako zerbait, nire inglesa ez da bapeona, E, antzerako parezid, eh, gauza guzti hauetan ere, dira tokiak identifikatzea eta abar. Bueno, adibide batzuk. E, Hauet dira, normalean ez, ez ditugu toki guztietan aurrela aurkituko, e, gero eta gehiago dira, hau sartzen duten e, web horriak. Hau dira e, e, etiketen lainoak, ero tag clouds, e, inglesez, clouds, ero, ez dakiz ero las nubes de etiketaz. Toki bakoitzan erabili izan diren etiketa gehien gehi txuenak, ero garrantzitsuenak, eta gero letran e, lodiera eta tamainaren arabera ikusten da zeintzu diren gehien erabili direnak. Toki horretan. Adibidez, erdikoa, all, all, time most popular tax hori flikerrekoa da eta hori ikusi daitekez jendeak zen olako etiketak erabili izan dituen. Bueno, wikiak. E, wiki bat, jauai dator, wiki, wiki hitzatik eta hori nun bai da askar. Webune mota bada non erabiltzaileek orrialdeak sortu editatu, ezabatu eta eraldatzea behimentzen den. E, bertako kidea den edo zeinek eskubidea du sartzeko barruan eta beste batek idatzitakoa ere aldatu, editatu, e, ez dakit, aipamenak egin, eh beste berrikuntza batzuk ero sartu horri horretan, eta bar, horrela, elkarlana partaidetza kolaborazioa eta bar sustatzen da. Adibideak, ero, nundik, ero, nuna aurkitu zogu gara hori egiteko, hor daude iru, baina pilo bat daude, eh? erderaz ere badira, badira batzuk, eta, eta bueno, edozein libre da, bertan sortzeko bere wikia, eta gero kompartitzeko nahi duenarekin. Web kuestak, er, zer dira, informazio bilaketa lan zuzenduak kurrikulunarekin erlazionatoriko eta baten garapena, hau da ez da informazioa bilatu bilatzeagatik, baizik eta kurrikuluneko zerbaitekin notuta dagoena, informazio gehiena sarean eskuragarri, honen azterketa, autaketa, sintesia eta abar du helburu. Eh? Ez da, e, ia ber nork aurkitzen duen informazio gehiago, baizik eta aurkitu, aurkitu duzun informazio horrekin, eta askotan izaten da oso zuzendua, hau da, eman egiten da ere zein, zein tokitan ez toki batzuk informazio hori aukitzeko, ba, zer egiten duzun gero informazio horrekin. Irakasleak jarduera proposatzen du, proiektatu, diseinatu egiten du eta ikasleak bere kabuz garatzen du. Ezagutza irakaslearekin, irakaslearen bitartez eraikiz. Nun aurkitu, bueno, bat havia puntu on bat izan diteke Gasteizko Gasteizeko berritzeguneen web horrian dagoena bertan daude webquest pilloen bilduma bat. Beste bat, honetan ere beti aurretik jaten dira hauek eta Kataluniako webquest komunitatea. E, duzu el, el bidea. Eta beste toki bat, hasierati bintzat ona desienta aldatu dana, la biblioteca semantika de webquest. E, da irakasen formakuntzarako zentro batena, bai dago dagoena, eta hor ere, zailkatuta daude arlos, etapaz, gaiak, eta... Eh? hueko ez pilo bat. <coughs> bueno, eta ja sartuko gare bukaerarekin. No, no ikusi ditugu hor, de, azken urte hauetan eta lan, interneten garatu diren egin bat teknologia. Bueno, ba, elkarrekin, lehen komentatu dugunez, aldatu behar duela, elkarrekin nahi duena da, teknologia horietatik batzuk e, integratu eta mantendu orain arte, bueno, gure ustez bintzat, honak izan dituen gauza guztiak. Batetik erabilt erreza, oza, e, lortu dugu, ia 6 mila irakasle sartzea elkarrekin e, jendeak nik uste guztora aurkitu dela elkarrekin hau da, interfeizaia ezaguna da, ba, normalean erabiltzen dutenak eta badakiten nundik e, sartu barruan dauden, eta tal privatuan, eremu privatuan dauden gauzak erabiltzeko, eta hori mantentzea nahi da. E, interface espada bera, hau da, berdin-berdina oso antzeko izatea, eta funtzionamendu eta berdina izatea, hau da, irakaseare, irakaze bakoitzaren korreo elektronikoaren helbidearekin eta paseitzarekin, barrura sartzea eta barruan orkitzea eremu pribatuko atal horiek. Erabiltarreza eta Erabilta aipatzerakoan, bueno, e... Arazoak zuertatzen direnean, eta atzean izatea pertsona bat kasu honetan, Pepe Orenga jauna, eh, antxe dagoena, buena e, elkarrekin en, en, el backstage, ero hor atzekaldean, jendeak arazoak dituenean eto lan, ba, be, bera zuzentzen da, ero telefonoz, eta normalean, erantzunak alik eta denbora gutxienean, ero txikienean ematea, norberak behar duena, eskura izateko behar duenean ere. Eta nik uste otorit, lan hori ere aipatzeko badala. Bueno, bigarrena web sozialaren eredua jarraitu, aldan neurrian behintzat lehen komentatu dugu, e, web sozial horren helburua dala komunitateak sortzea. Eta komunitateak sortu, sortu ditu elkarrekin ere orain arte, baina ezien komunitate, hombre, noa esatera artifizialak, ez dira artifizialak. E, e, ia gehienak sortu izan dira interes baten inguruan, ero mintegi baten inguruan, ero irakasle lan talde baten inguruan, ero antzeko taldeen inguruan. Baina bai ematean nahi dugula aukera norberak bere kabuz bere profila erakusteko eta abia ber, duen profil horrekin bat datozen beste irakasle batzuk, eta euren artean, ba, beste elkartze mota bat ero osatzea libreagoa eta nahi duten erako. Irakaskuntzarekin eta zer, zer ikusiri baduka, e, Weblogak egiteko aukera ere, e, web horriak egiteko aukera, ematen bada ere, eta jarretuko du eskaintzen e, e, aukera hori nahi dugu eta uste dugu weblogak ere badutela mm, toki garrantzitsu bat lehen aipatu dituan zifrak entzunda eta nahikoa izango da hori horts jabetzeko ba mundu honetan eta irakaskuntzaren munduan gero eta gehiago dira ere weblogak eta orduan elkarrekinen asmoen artean irakaslei alik eta tresnak gehien eskura jartzea baldin bada weblogak egiteko aukera ere implementatu behar da elkarrekinen bertsio berrian. Etiketa hau da, folksonomian onarrituta. At, ia tal gehienetan etiketak sartu izango dira, jendeak gero bilaketak egiteko edo zintokitik. Hau eh? da, e, berri bat sartzen denean, berri honek zer ikusi izango du, honekin, bestearekin, eroarekin. Baina sartzen dugunean zerbait gure talde batean etolan, han ere aurkitu izango da zerbait, ero material bat sartzen denean, material horrek ere eta paka eta arloka eta e, antolatu eta etiketak ere izango ditu ere ba, bilaketa batean ez, ba, ez bakarrik materialak baizik eta materialak eta horrekin or, orrekin, ero etiketa horrekin lotutako berriak eta besteen bat gauza. RSS jarioa katal ezberdinetan. Ba, lehen epatu ditugun gauza guztietan material berria sartzen direnean, erota berri berriak sartzen diren notiziak, erota taldeetan zerbait gertatzen denean, norbera suskribituta ero izena arpidetuta egona izango da, RSS jari horretara eta jaso bere ordena bertara joan gabe e, zer berri gertatu dan Tokioietan. Eta webko sortzeko tresna eta antolatutako biltegia. Horain arte, asko erabilizan duzu, ero erabilizan dute, e, web sortzeko tresna, webkoestak egiteko aukerari bertan dagoelako. Baina uste dugu, behar duela hori eta zerbait gehiago da webkuestak egiten direnean, normalean egiten dira ero maila batean erabiltzeko, ero arlo batean erabiltzeko, etapa batean agian erabiltzeko, gauza guzti horiek eta jasotak eratu behar dira eta bilaketak egiterakoan jendeak jakin behar dua, bueno, bigarren eskuntzako zerbait bilatzen baldin banabil aurkituko dudana hori izango dala eta ez elkarrekineko Elkarrekin eko erabiltzaiek eginiko zerrenda osoa eta bertan ia berzer dan neri nire lanerako ero, nire gogorako egokia dagoena. Bueno, hauetanak kasmoak dira besterik ez, eh, oraindik ez dago ezerrez. Ez dago ezerrez, baina badago zerbait. Hori dana garatzen den bitartean zer dago berri. Bueno, ba, bateti daukagu e, elkarrekin.com, ja hirugarrena da agertzen dana elkarrekinor.net.com. Eta bertan weblogak Eta webkuestak, altxorraren bila eta minikkuestak, gauza guztiak antzerakoa dira, egiteko atari bat martxan jarri dugu. Aplikazio hauetako bat, ero zerbait egitea nahi izan ezkero, nahikoa da izena matea bertan eta baimena jasotzea. Hemen duzu, elkarrekin.com. Eh? Horri honetan dago azalpen txiki bat, zein dan horri honen helburua, zein olako gauzak eskintzen diren bertan, lehen aipatutakoa, web quest, mini quest, okazaz del tesoro, hau da web questa, mini quest edo altxorbilaketak, eta web blogak. <coughs> Baldintza bakarra da eskatzea, hor, e, aurkituko duzue, web questen eta web blogen eta alta eskatu daitekela, horri horietan. Baina ez dira kontutan hartuko bide horretatik eta horan egin eginiko altak. Ze hor e, formulario horiek eta erabiltzen dituzten informazio eremuak muak eta olen, e, ez digute informazio gerik, gehiagirik emuten eskatzen duen ari buruz. Eta badakizu iso, elkarrekin beti eskatzen dela zein ikastetxekoa, zein urraldekoa, zein tapatakoa eta bar. Orduan, sortu da beste formulario bat, hemen, eta hemen duzue eh, bete beharreko datuak. Elkarrekinen agertzen direnak direla, eta bakar bakarrik bukaerako aldatzen dela. Zer egin nahi duzu, ba, lehenengo koan aurkitu e, eh, webquest egitean ebalen bat duzu, ba, webquest eta besterik ez, eta bidalien bihar sakatu beharko duzue, eh, baina weblog bat egitea nahi bat duzue, eh? belog, weblog bat egitea nahi bat duzue, eh, En menes barco de sueños, sin nadie dos sueños ni san, un bello, bello, heroe weblojo reni sena, etagaro bidali, vuelta a casa con dos sueños, esanes correos eran suena casa con dos sueñala, subenera vintalliesena de quién, eta e, besteles, vintalliesa ya Nematenda, eta pasa a ita de bertanema tenda. Aunque dira e, el carrekin nien, el carrekin punto org, generalmente dos sueños, esto sertan esan berberdiña, e, besteva dirá. asmatu dezakezu ere, nahi duzuena. Eh? Baina gero, belogaren izena sartu behar da hor. Eta hori eginez, lehen nahi patu bezala, pepek jasoko ditu gauza guzti horiek eta korreoz behalduko dizue eh, datuak sartu alizateko belog eta webquest horietara. Adibidez, belogak horri honetan daude. Hau da, zirako horriak baina bertan e, nahiz goratzen oso ondo zelan da, baina uste dut daturen bat gehiago jarriaz, norbera sartzen da bere bere belogera eta hemendik ere bai, sarrera ontatik bere erabiltza izen eta pasaitza erabiliz bere beloga kudeatzeko aukera izango duela. Eta bestetik, hueko batzu ja ezaguna izango duzu hau, PHP webku da, eta bertan, hemen jartzen du beste erabitzaile kontu bat eskatu, ez erabili hau, erabili bestea, eta hemen, ba, webkuestak, ero altxorra bila, ero alakoak egiten diren inian, hemen aurkitu izango dira, e, hau itzuli gabe da gora indik, ba, etapaka, erota irakasgai baten arabera, eh, daude hemen, Ero eta bestela danak antolatu arabera, egilaren arabera, dataren arabera, en fin. Ero jarduera baten arabera. Eta zerbitzu hau ja egin martxan daude. Edo zeinek eskatzeko bertan parte hartzea eta argitaratzea. Eta hoiek dira gure asmoak. Besterik ez, galderarik ero zerbait baduzue. Eh? Ni ahalegin duko nahi zerantzuten. Vai abraça, hein? <laughs>